Hizkuntza zaldatuko dugu, baino gai orokorra antzekoa da. Nola egin zientzia eta zer den zientzian bizitzea hau. Esan duen bezala ni ekologoa naiz, ibai ekologoa, ekologia aituko zenuten dela bizidunek ingurunerekin dituzten harremanean ikerketa, eta ingurunea dira bi gauza, batetik ingurunea biotikoa, orduan interesatzen zaigu kutsadurak eta bartze eragin izan dezaken gugan, baina baita ere beste ingurunearen beste parte garrantzitsua dira beste bizidunak. Gazela horrentzat kutsadura baina asko zer kezkagarri badak epardo momentu honetan. Eta esan dudana, zientifikoa dela. Zer den zientzia, nire aurrekoek gutxi gora bera ipatu dute. Zergatik ikertu zientzia, ba, ipatu duten bezala, ematen dizu bidaiezeko aukera asko, ematen dizu munduko jende interesgarriena ezagutzeko aukera, zientziak asko aurreratzen da, denbora laburrean, baina nik uste dut guztien gainetik hemen gauden guztiok daukagula gauza bat, zientzia flipantea da. Irakurri besteek egiten dutena, biokimikan, fisikan, astronomian, eta txundigarria da. Eta nik uste dut zientzialaria gaudela hemen horregatik ez, soldatagatik ez, baizik eta flipatu egiten dugulako. Eta uste dut zuek ere ikusi behar duzutela, hau flipantea dela. Zientzialari baten trajektoria, bueno, gutxi gora bera esplikatu dute, goiko hori da zientzialari puru batena, ni irakaslea naiz, zientzialari izateaz gain, orduan gauzak pixka bat aldatu egiten dira. Irakasle zarenean esate baterako zailagoa da kanpora ateratzea. Hemen eman behar dituzu klaseak eta bar. Zer ikertu, ekologo batentzat gauza asko daude ikertzeko, baina funtsean mundua oso azkar ari gara aldatzen. Hemen Europa ikusten duzute gauez, ez dago ia leku bat argirik ez duena, eta horrek esan nahi du ez dagoela leku bat gizakiak eragiten ez duena. Eta orduan, gure ikerketa da, bueno, horrek zer egin dauka ekosistemetan eta zer egin dezakegu eragin hori murrizteko. Eta hori egiten dugu maila askotan. Hemen daukazute nire bekadun bat, mendian ikertzen ari dena nola ugaltzen diren kasu honetan izokinak. Klima aldatzen ari gara eta suposatzen da izokinak daukaten ugal estrategiak eta aldatu egiten direla. Hor, bideokamara bada eta hor ari da mendian gertatzen diren gauzak ikertzen. Konparaketak egiten ditugu. Hau da, aurten Science aldizkarian atera dugun artikulu bat, Europa osoan barrena aztertu dugu ibaiek ze gaitasun daukaten bertara iristen zaien materia organikoa prozesatzeko. Grafika horren atzean daude 10.000 ordu lan gutxi gora bera. Esperimentuak egiten ditugu laborategian, lehen zebra arraina aipatu da, guk esate baterako olako ekino bat maruz, hauek dira krustazio txiki batzuk, eta ikusten dugu ibaietan dagoen kutsadurak eta hauen biziraupenean eta ze eragin duen. Batzutan, laborategia txiki geratzen zaigu, laborategia mendira eramaten dugu. Hau, Lapitxuri da, Lapurdin, eta hor hainbat esperimentu egiten ditugu arrainekin. Ikusiz, klima aldaketak esate baterako hauen estrategietan nola eragin dezaken. Eta batzutan, ekosistema osoak manipulatzen ditugu. Hemen ikusten duzute, erreka batzuk, sare festali genituen, bertara iristen den materia organikoa ez iristeko, eta guk bazkatzen genituen errekak, mota bateko edo beste bateko orbelarekin. Ikusi nahi genuen, hor dagoen ariztia kenduko bagenu eta eukaliptadia sartuko bagenu horrek zeragin izango lukeni baian. Eta hori zertarako, bueno, ari gara tresna berria garatzen. Interesatzen zaiguna da jakitea ibaien osasuna zein den, eta osasun hori txekeatzeko tresnak garatzen ditugu. Eta hor duan, ez ze gauzan begiratzen dugu, bueno, batetik, esate baterako, erreka txikietan bertan dauden bizidunak batez ere bizidira kanpotik datorkien orbelatik. Jaten dute kanpotik erortzen den materia organikoa. Orduan, aztertzen ari gara, hori nola neurtu dezakegun eta nola ikusi dezakegun nola baita esateko ibaiaren estomagoa nola dabilen, urdaila nola dabilen. Neurtzen dugu ibaiak ze gaitasun daukan autedo epuratzeko. Buk botatzen diogu kutsatzaile bat eta ze distantzia behar duen ibaiak hori deusezteko. Edo, aztertzen dugu ibai osoaren metabolismoa. Hemen daukazutena da hilabete bat, oksigenoa erreka batean. Gora bera, egunez fotosintesia gertatzen da, gauez ez. Eta hemen daukazute, hau da urumea ere inozun, hemen ondoan, ibai osasuntxu bat. Eta imaginatu hau dela bere bihotzaren taupadak, lasai dago. Hemen daukazute horia alegian, ibai bat oso estresatuta dagoena. Arnaz estuka dabil.
eta hemen dago Deba, San Prudentzion, enzafalograma plano esaten zaio horrei medikuntzan, ez? Hilik dago. Gabero, oxigenoa zerora iristen da, arrainak hil egiten dira, guztiz gaindituta dago. Bueno, hau guztia zertarako erabiltzen dugu, esate baterako lanean ari gara, administrazioarekin, ibaien errestaurazioan. Ikusten ari gara, errestaurazio hauek ze onura ekartzen dioten ibaiaren osasunari, planifikatzen laguntzen diogu errestaurazio hauek, eta neurtzen laguntzen diogu hauen kostuak eta onurak. Hau dena, aipatu dudan hau dena, dirutan baloratu diteke. Ibaiaren autodepurazio gaitasuna, hori eurotan horrek prezio badauka. Eta aurreko bezala, animatu nahi zaituztet zientziara sartzera, benetan zientziak behartzatu, benetan gizarteak gero eta zientzia hobea eta gero eta jende kualifikatukoa behar du, baina lehen esan duan, batez ere, zientzia flipantea da. Eskerrik asko.